Iruñerriko hainbat kirol instalaziok edo kiroldegik ekimen solidario bat prestatu dute. 80 minutu pedalei eragiten 2019aren alde izenburupean. Proiektu hura ezagutuko dugu gaurkoan, txirrindularitza instruktore baten aldetik Berriozargo kiroldegitik etorri da, Mikel Arangurendu izena eta emango diogu ongi etorria. Arratsaldeon. Arratsaldeon nahiera. Zer modu zaude? Ongi. Bai, gainera hori proiektu polita prestatu duzuena, ez? Bai, hori proiektu polita, bai, hori 80 pedaladako hori saioak izango dira eta bueno, 80 minututako saioak izango dira eta hori hartzen dugun dirua minbiziaren aldeko elkarteari joango da. Bai. Zenbaidetuta. Hori alde batetik izango da laguntza ekonomikoa lortzeko eta bestetik pixka bat prebentzio kanpaina, ez? Bai, hori da, pixkat klase bakoitzan egongo da txarla bat, bai, klasearen aurretik eta gero hori. Orduan, informazioa eskainiko da? Bai, aurretik pixkat informazio pixkat emango dugu eta gero hori, klasea. Esan dugulako zure kasuan Berriozarren emango den saioa horren buru izango zara zu, ez? Bai, horre gara, beti egon gara bi monitore, instruktore, neska eta mutil bat, eta hori. Eta esan bezala Iruñerriko hainbat kiroldegik hartuko dute parte? Bai, guztira osotara 5 egongo dira, eta izango da hori Altzuain, Donibane, Berriozar, Noain eta Burlada. Eta 2019 osoan zehar, ez? Hori da. Otsailean hasiko gara, otsailean izango da lehenengo saioa, otsailean 2, eta gero ja martxoan, apirila, maiatza, eta gero ja udan egingo dugu etenaldi bat, eta hasiko gara ja iraian berriz ere. Antsoainen izango da lehendabiziko saioa? Antsoainen lehenengoa, bai. Antsoainen hori, otsailean 2, eta pena da baino ja hori, txirrindulak agortutak daude. Pena alde batetik, bestetik berri ona. Pena eta posa, ez, berri ona, hori da. Ja, txirrindula guztiak edo hori betetak, eta hori, bai. Eta nola sortu zen ideia? Bueno, egia esan hori, aurretik prestatu ditugu evento nahiko, ez, eta beti hori, pues... Elkartasunezkoak? Bai, bueno, elkartasunezkoak ez, elkartasunezkoak berez izango da lehenengoa, egingo duguna, baina hori, ohartu ginen jende askoti iristen garela, eta bagenituen baita gogoak, halako zerbait ezberdina edo egiteko. Eta gainera, esan dizuan moduan, inguruan badugu jende asko minbiziarengatik edo minbizia pasa dela, izan duela. Eta orduan laguntza pixkat ematen saiatzeko, ez? Bai, egunerokotasunean aurkitu daitekeen zerbait da azkenean. Hori da. Eta orduan hori alde batetik informatu egingo da, ez? Eta elkartetik bertatik etorriko dira hainbat pertsona, ez? Bai, hori hori lehen esan dizuan moduan, izango da klasea baino lehen hasieran ez dakit ordu laurden edo 20 minutako txarla edo antzeko bat, eta horrela egingo dugu. Eta hitzaldietaz gain, bereziak izango dira ere, 80 minutukoak izango direlako? Bai, hori da. Normalean baino pixka luzeagoak izango dira, eta beti, normalean instruktore bat beti egoten gara klasea ematen, egongo gara bi, bakoitzak bere partea emango du, eta horrela. Apuntatzen den jendea, 5 euro ordaindu behar du, ez, jendeak? Hori da. Eta diru hori joango da elkartearentzat, baina horretaz gain ere zuen soldataren parte bat, eta... Bai, hori da. Bai, parte bat ez gure soldataren, klase hori ez dugu kobratuko, eta gu kobratzen dugun guztia joango da baita ere elkartera. Bai. Eta esan bezala, dagoeneko agortu egin dira? Bai, agortu dira, ja, bai. Atzo agortu zen azken txirrindula, bai.
Baita izango da ere aukera, hala ere joateko aukerarik ez baldin badago, hori sartzeko dirua beste modu batez, ez? Kontu korrontean. Bai, hori da, egingo dugu bizi zero edo txirrindula zero antzeko bat, eta egongo da aukera dirua emateko. Nahiz eta txirrindularen gainean ez jarri, baina hori. Hala ere, klaseetan parte hartu nahi baldin bada, ez da beharrezkoa baldintza berezirik izatea edo... Ez, klase hauetarako egia esan gogoak izatea, ez, eta listo horrekin sobera, bai. Spinning? Bai, spinning, ziklo, bai, hori egingo dugu. Eta orduan datak, lehendabizikoa esan dugu otsailaren 2an, baina... Hori da, bai, lehenengoa izango da hori, otsailaren 2an, baina gero hori, martxoan egingo dugu martxoaren 30an, eta izango da Don Ibaneko kiroldegian. Gero apirilaren 13an egingo dugu Berriozarren, maiatzaren 4an Noainen, eta gero ja, esan duen moduan, udan hartuko dugu pizkat atxeden pizkat, eta ja pasako gara iraian, irailaren 28an Don Ibanen berriz ere, errepikatuko dugu, urriaren 13an egingo dugu Antxoainen berriz, gero azaroan Burladan, eta hori izango da. Momentuz, hor arte. Gero bai badugula buruan beste gauza batzuk eta baina bada proiektu bat oraindik itxi gabe dagoena eta ezin dugu askorik hitz egin horren inguruan oraindik. Bai, orain lehendabiziko ekitaldiaren azkenengo prestakuntzekin, ez? Hori da, bai. Nola izan da hori prestaketa prozesua elkartu egin zarete, zenbat denbora daramazue honekin? Hilabete bat, hilabete eta erdi gutxi gora bera. Azkenean idaia suertatu zenetik, gero hori baitza egin genuen, ez dakit, nora bideratu hori eta jarri ginen ja elkartearekin harremanetan, hilabete eta erdi gutxi gara bera, hasi ginenetik. Eta zuen arteko elkarlana aberasgarria ongi? Bai, polita, halako gauzekin lan egitea beti polita da. Horretaz gainera zuen arteko hori harremana sendotzeko ez, eta edo parte hartzaileen artean edo? Bai, baita ere, bai. Normalean hasten zara, ez, historia batekin buruan eta horrek laguntzen du, ez, harremanak sendotzeko edo... Eta mundu berberaren parte zarete azkenean, ez, kirolaren alde horretakoak. Bai. Eta orduan, apuntatzeko nola egin dezakegu? Apuntatzeko joan gaitezke edo kiroldegiko harreralekuetan apunta gaitezke, edo bestela web horri batean, edo izan daiteke hori, evento@dpaclub.es, eta gero informazio gehiago bilatzeko, hori, dpaclub.es edo elkartearen web horrian, AECC web horrian. Ea nola dijoa lehendabiziko hau, ez? Fijo ondo aterako dela, eta bai. Eta mila esker gurekin egoteagatik, Mikel. Bale, nahiara, eskerrik asko. Horrengo arte. Bueno, aio, agur.